Irantzu, Bai, kaixo! kaixo, aspaldiko, Aspaldiko, bai! denbora asko da ikusi gabe, ez da? Bai, zer moduz? Ondo, etetzu non ziren, aparetan, bai? Oso da, bai, Kalifornian. Kalifornian, ba! Bai. Oso ono, eta gaur oraintxe non zarete, apartamentuan. Ez, bulegoan nago. Bai. Bulegoan, bai? Ez zia da. Sofa da. Sofan batean dago. zaude, bai? Baino, bai, egon gela bezala da. Ofizinako. Gongela Ofizinako. bada bulegoen, bai? Bai. Eta zergatik? Hemen bazkaldu eta, bueno, lankideok gure telefono deiak eta pixka bat lanetikan aparte gelditzen den gela bada. Aha, ulurtzen dut, bai. Eta mahea dago gelan, mahea? Bi ditut, nahi zu ikustea? Bi mai daude. Eta oheak? Ez, horiek ez. Baina nire bulegoa ez gaur egun, baina duela 5 urte nik avokatua naiz, bai? Eta bulegoan egia esan oheak ziren, bai? Avokatuak oso asko lan egiten dute, bai? Gauez? Eta gauez, bai. Eta ondo, nik nire etxean naiz egon gelan berriro. Nik asko nire etxeko lan gelan elkar Skypen hitz egiten duzu, baina gaur nik pentsatzen dut obeko egon gelan Skype egin Zergatik. Internet obea hemen, bai. Ondo. Eta zer moduz bizikaian Bizitza ondo. Badakizu, oporretan izan naiz 15 egun. 15 egun, bai. 15 egun. Kalifornian, bai. Eta noski bai bili naiz ara eta ona, oporretan, festan, paseatzen, argazkiak ateratzen, eta orain etorri naiz Londresera eta euria. Euria, bai. Nago triste orain euriari dulako, baina bestela ondo. Baina Euskal Herrian euria asko, bai? Beti egiten ere. Eta Kalifornia eguraldia zen, bai? Bai, bero asko, bero handia egin dugu. Adibidez uste dut, 30 gradu, 35, egun ematen 36, 37. Bai. Bero handia egin dugu. Badakizu ordea, Gran Canyonera joan ginen, eta desertua da. Hau da, ez du euririk egiten, eta bero handia, justu horretan, euria egin zen. Eta turist askok zen? Bai, pilo bat. Oso, adiez, Los Angeles, oso leku turistikoa, Hollywood batez ere, noski. Beteta, jendez beteta. Eta zu lagun batekin ziren Kalifornian? Ez, bakarrik joan itzen, bakarrik bideiatu nuen hegazkinez,
Eta gero han topatu nuen, bueno, bi lagun topatu nituen, bat San Franciscon bizi da, Bai. Eta eta Euskaldunak edo ez ingelesak dira. ingelesak, bai. Bai. Eta laguntza Saharak zure edo Bueno, ez duela bi urte. bai. Duela bi urte ezkurtu nituen, etxe berdinean bizi izan ginen, etxea elkar bizitzan egon Bai. ginen. Eta horregatik ezagutzen ditut, eta kontantua mantendu dugu. Eta Orain dela bi horrek batuetan ez dira bizi edo Ez bakarrik bi hilabeterako, nire lagun bat bi hilabeterako joan da, eta bestea nirekin batera oporretan joan zen, Bai. baina hegazkin desberdinetan bidaiatu bai. genuen. Eta non bizi ziren Kalifornian, hoteletan edo ez dakit. Bai, hotelak hartu genituen, adibidez, bai, leku guztietan hoteletan egon ginen, bai, garestia. Garestia, bai. Garestia zaigu bidaia, baina, onda. California, Londres, baina Garestiago edo Etxe bizitzari dagokionean, adiz, San Francisco oso garestia da. Nire lagunak $7,000 pagatzen zituen hilabeteko errenta. Zazpimila, bai? $7,000. Eta egia esan oso apartamentu polita zen, nahiko zentruan, eta beste lagun batekin elkarbanatzen zuen, etxea. Eta beraz, berak 3.600 edo horrela pagatu behar zituen, baina bai, hori da, 7.000 inguru. Eta esaten zuen, oso garestia dela etxe bizitza. Eta Kalifornian janetxetan edatzen zuen edo preparatu zuen Gehien bat jatetxetara joan izan gara, bai. Bertako jatekoa nahi genuelako probatu edo dastatu. Baina egia esan, uste dut hamburguesak janditu dela egunero. Hamburguesa asko. Baina ez, ondo. Adibidez, jateko mexikarra jan genuen San Diego, dakizu Mexikotik oso gertu gelditzen da. Eta, dago zona bat, bakarrik mexikarrak bizi direnak. Eta hango tabernatera joan ginen, eta oso ondo. Eta zu urrengoa aldiz estatu batuetan zarete edo ez lehengoa aldiz? Gustatuko litzaidake berriro bueltatzea. Berriro? Gustatuko litzaidake berriro estatu batuetara joatea. Asko gustatu zait. Ez du lortzen berriro? Bai, gustatuko litzaidake joatea. Baina, claro, lanean nago. Eta ez dauzkat oporrak. Beraz, ez dakit, agian hurrengo urtean, joan naiteke, agian ez mendebaldera, hau da, Kalifornia, baino adibidez, New York edo gustatuko litzaidak bisitatzea. Bai, eta nik ez post aske, berriro post aske, joante. Bost aske dituzu? Nik denbora post arteetan. Bost arte. Bost aste egon zara? Joango estatu batuetara. Bai, nola? Nik New Yorkera eta lehengoa lagun Saharak visitatuko
ditut Chicagon, bai? Oso ondo. Eta nik bost edo laupa bost aldiz estatu batuetan naiz, baina azkenean duela hamar urte, bai? Duela hamar urte. 10 urte izan zinen azkena? Bai. Eta lagun horrek ez hamar urte ez Ikusi gabe? ikusi gabe, bai. Badira urteak. Eta nik zuek aurak, aur txikiak dituzte, baina aur txikiak gaur egun aur handiak Handiak dira, titxik dira, noski, pentsatzen du baiet. Eta nik haiekin Skypen hitz egiten hori ditut, baina ezaguntzen bai, aurak bai, ezaguntzen bai. Eta zure lanan ondo edo bodegoan? Bai. Operatibo bueltan orain, email pilo bat nituen, eta, baina egun hauetan pixka bat, moldatu dut lan. Eta uda azkenan lan asko da edo Laster konferentzi batean izango gara eta konferentzi hortarako prestatu behar dugu. Baina, bai, beti egoten da lana. Hemengo lana bainez da maitzen. Eta noiz berriro oporretan izango nahiko bada ja. Faltan botatzen dut, ja. Gabonak edo... Pentsatzen dut gabonak izango direla. Eta gabonak Euskal Herriera bueltzeko zara edo Londresan? Bai, pentsatzen dut baiet. Euskal Herriera, Euskal Herriera bueltatzen ez. Etxera, gurasoekin eta anaiarekin ospatuko ditut gabonak. Pentsatzen dut baiet. Eta zu? Nik bai, estatua batuera bai, baina gabonak nik hemen bai. Etxean. Izango naiz. Bai. Ez duzu ahaztu nik gaur nire elkaritza grabatzen ari naiz, bai? Grabatzen ari naiz, bai? Baina zeba. Berriro nik desafio, bai. Beste bat. Egiten are naiz, eta desafio gaur bukatzen ari da, baina hiru hilabetetan, bai, zen, bai. Ekainetik ez da, hola. Eta nik berriro desafian euskaraz ikasten ari naiz. Eta astero bai bost egunetan hogeita hamar minutua ikasten ari euskara ikasi behar duzu. Ari naiz. Eta Facebooken taldean nire
lagunez nire lanez bai kontatzen are naiz zer bai egiten duzu? haiek besteak lan kontatzen ari dira bai. Baina nik bakarrik taldean euskaraz egiten naiz, ari naiz. Euskaraz ikasten ari naiz. Baina larun batean berriro desafia berria hasiko da, bai? Baina eta nire Laurengoa desafio izango da, baina lehengoa ez euskara edo alemaniora, bai, ikastiko Ez euskaraz ikasiko gehiago? Ez, nik euskara segurtu, berriro, jarraitu, bai, jarraituko, baina ez desafian, bai. Nik Alemanian azterketa bai nahi avantuan nahi dut bai eta horigatik bai ez euskara baina azterketa hau ikasle onak onarantz maila zaila da. Maila zaila bai da eta nik nahi dut bai baina lan asko izango dut bai Ondo prestatu behar duzu azterketa eta gainditu. Baina ez dakit berriro hurrengoa urtetan, bai? Bai, abendua gero urtarrilean agian. Berriro desafian asmoa izango da euskaraz bai, berriro. Euskara berriro, bale. Edo, Mercedes, eskerrik asko. Bai, oso eskaria. Berriro zurekin elkarriz hitz egiten bai, zer bat hemen ere. hitz egiten dut eta gero arte, bai? Agur. Bai.